Hobeto izango zala ordenagailuak aukeratzea, alde batetik pisu gutxi erabiliko gendulako motxiletan eta gure bizkarrerako hobia izango dalako, eta gainera hasieran igual diru gehiago kostauko lukete, baina gerora begira, azkenean urtero liburu batzuk erosi beharrian da urte baten ordenagailu bat erostia. Orduan nik uste hobeto aterako zala. Bai, baina gero aldezunik gabe eman botoi bat egita gora artxiboa. Eta gero etxeko lana badia zende joan eta bora egin zaizki. Baina gero horrek ez dizu. Eskusa horrek ez du balio. Ja, baina hori izango zen, hasieran igual, baina behin ikasitxakoan ja, ohitzen eta erabiltzen ordenagailuak, nik uste hobeto dela, eta etxeko lanen kontuan, azkenian zuk hemen aizten baduzu ere ordenagailua, segurutik etxian beste badaukazu, orduan handik ere aldo zuzegi lanak egiten. Liburuekin hemen aizten baduzu bat, ja ezin dozu. Ja, baina interneten alzea sartu zu, eta aldezu bideos bat deskargau nahi gabe, eta ordenagailua jartzen dezu. Baina hori halko zen, hasieran edo inzoze, erakusteko ondo zer aldan eta zer ezin dan, eta zein piadan eta zer ez. Bai, baina edo jausten bat zaizu lurrera, apurtzen zaizu eta piloa didu salteako. Orduan inbiako dukena da, kontu zibili, jakin horrek diru asko balizio duala eta responsabilitate bat hartu, horien kontuan.